Garbi dago Euskal Herrin betidanik izan dugula kantatzeko ohitura. Ez Bazkalondonetan bakarrik, baino askoz gehiago. Naiz eta gaur asko galtzen nahi den ohitura hori. Euskal Herriko hegoaldean behintzat bai. Nik susmoa dauket iparralden gehiago mantentzen dela ohitura hori, ez dakit, seguro, baina irudipen hori dauket. Kantatzeko afizio horrek herritan abesbatzak sortzeko aukera eman du. Eta ez bakarrik herri handitan, herri txikitan eta oso txikitan abesbatzak daude, herri askotan. Gaurkon abesbatza doinuei buruz saioa egin behar dugunez, nire omenaldie gure herritako abesbatzei eskaini nahi diet. Ez bakarrik abesbatza handi eta importante egia da beraiek referente diela. Baita gure hainbat eta hainbat herri txikitan dauden abesbatzai ere. Eta ez nituzke ahaztu nahi ez da, gure elizetan asteroko mezan, meza hori apaintzen saiatzen dien abesbatzei ere. Eta ez bakarrik igandetako mezatan, hile eta elizkizunetan, eta hortako astero beraien ensaioak eta hori zaletasuna eta konpromisoa eskatzen da horrek. Etxarri bezalako herri batek adibidez, abesbatza ospetsu bat badauke, baina hortik aparte Mikel Auzmendik zuzentzen don parroki abesbatza bat ere bai. Eta 2005 biztanleko herri bat izateko nahiko meritu dauke. Eta baita inguruko herritan, askoz txikiko gizanagatik, Bakaikur adibidez, edo Lakuntza, edo Arbizun, edo hori aipagarria iruditzen zait. Gipuzko aldea juten balin bagia ere, Lizarrosti jetxi, eta Ataunen bertan, hor dau, eate abesbatza, Maximok eta Nekanek ere bai, lan handie egiten horrek aurrea jarraitu dezan. Eta Ataunek 1500 biztanle inguru izango ditu, Eta hor ingurun baita, Eskibe itxason, 500 bat biztanleko herritxoa eta Izazpe abesbatza Xabierrek zuzenduta, egia da, Ormaztei eta Gabiriko jendeare jungo dela, eta baino ez da meritu makala, Eta hainbat herri eta abesbatza. Abesbatzen lehiaketak ez die gaurkok, 1882 urten Bilbon ospatu zen nazioarteko lehiaketa bat. Eta orain dela 85 urte gehixeago EASO abesbatzak Inglaterran nazioarteko lehiaketa bat ospatzen zala eta juntzien eta irabazi egin zuen. Eta gero Lilea ere juntzien, Frantzin eta han ere irabazi. Aspaldiko kontuk horik, baina gaurko etorritare hor da, Tolosako lehiaketa mundu mailan referente dana, ezta? Azkena, 2023an ospatutakoa, munduko koro importanteen arten garbi nabarmendu zen Suar abesbatza. Esandakoarekin azpimarratu nahi nukena zen gure ingurun dagoen kantatzeko zaletasuna, ez da Euskaldunok betidanik izan dugun hori. Behin hemendik kanpo lanea jun nintzen, Espainin zan ez dakit zelekutan baino, eta laguntzaile bat jarri ziaten bertakoa, eta betiko galdera ez da. Tu eres basko, no? Eta baietz esan, eta bakizu zer esan zin, un basko, una txapela. 2 baskos, una apuesta. 3 baskos, un orfeón. Hemendik kanpore, badau fama hori ez da. Gaurko saion hasiera honetan joko deten doinue, ezaguna ingo zaizu segurasko, Jesus Guridik bere 10 melodias baskas edo hor sartu zuen, Garizuma luzerik do izena, baina ez da berea. Danok relazionatzen dugu bere izango baliz bezala, baina 19. menden Eskarotz inguru hortan Resurrección Maria de Azkoek bildutako doinue da. Oso politia.
Bueno, gaur, abesbatzan doinuk hoi da itzakie, eta ikusten duzuen bezala, bisitari bat dauket, lagun bat etorri zait, eta iruditzen zait, gaurko gaiei buruz zerbait jakin dezakela berak. Eta egon naiz pixka bat begiratzen bere kurrikuluma oso luzea da, nik hemen txuleta apuntaudet, oso luzea da txuleta ere, baina handik askoz motzagoa, baina hau danare ez dut irakurriko. Baina kurrikulum hortan ez do jartzen, bera Etxarriko parrokiko organista dala, eta hala da. Bai, ez da? Bueno, bakizu, lehendabiziko gauza, kurrikulumak batek egin ditzake nahi bezain luze edo labur, ez? Eta orduan, bueno, normalean batek ez ditu oso luzeak egiten edo bestela aspertuko du, baina beti gauzak dena ezin da esan, ez? Dena ezin da esan, baina, bueno, nik esango nizuk ere, zu horri biltzen zarela, ni biloki biltzen garela. Bai, beha da titularra eta beak ezin dunen deitzen dinei, eta bueno, aldeun haiken dugu. Baina bion arteko desberdintasun musika kurrikulumen ez da hori bakarrik, zerbait gehiagore bada. Bueno, bera Igor Ijurra da. Igor Ijurra, pixka bat irakurriko dut, ezagutze ez badezu behintzat, zein dan, eta, bueno, lehenengo bat txalde honetan ongit horri, eta mila esker, gonbitea hartzeatik. Baita zuri. Bueno, bera, 2005an, Iruñako Orfeoian zuzendari hartu zuen berak Iruñako Orfeoia. Baina aurrez, Etxarriko abesbatzako zuzendari izan zen, eta ikusten danez, 2005 geroz, Iruñako Orfeoia mundu mailan leku privilegiatu baten jarri dezu. Eta, claro, hemen ikusitako guztie ikusita, nik irakurri ingo dut, zari gaudana, bueno, ez dena esan behar, baina 2010an New Yorkeko Carnegie Hallen aktuatzen duen Espainiko lehenengo abesbatza izan zineten. Hala da. 2015en Londreseko Pronsetan egon zineten. 2018 San Petersburgoko Gau Zuriaren festivalean egon zineten. Horrez gain munduko orkesta hoberenakin egon zeaten. New Yorkeko Filarmonikarekin, Londreseko Filarmonikarekin, BBCko Filarmonikarekin, eta bukatu ezineko soka. Igorrek, ez dakit, emakumek ez duen nahi izaten adina esatea, baina, bueno, Igorrek ni baino 10 urte gutxiago ditu. Eta horren gazte izan da, bueno, niretzako behintzat hain gazte izan da, holako kurrikulum bat ez da izaten hori gotzaiek eta arzobispok eta bezala baina adin batetik aurrea lortzen die gauza horiek. Bueno, lehen esan behar dut, aurten 51 urte beteko ditu dela. Jendea jakin dezan. Nik 71. Araz hori, beti gehiago botatzen dizkidate, gainera orduan oira. Bueno, ez dakit. Nik gaur esaten dut, gaur egun adibidez, kirol munduan jendea oso gazte hasten da. Eta 18-22 urtetan ziklismoan behintzat. Lehenago Indurainek bere lehen turra zenbat urtekin, 27 urtekin irabazi, eta orain berriz Pogačar da hoiek gazte ez. Orduan, bueno, danetatik dago. Bai, musika mailan zuzendaritan eta konpositoretan, hau epe luzeko karrera bat da. Abeslariek 30-35 urtetan horre jauzia ematen dute, edo pianistak oso gazte, edo violinistek, ez? 25-30 urtekin fama handikoak badira. Baina beti, zuzendaritza beti izan da epe luzerako karrera, ez? Nik uste, karrera gainera ondo esana dagoela, ez? Halako ibilaldi luze bat baita. Orduan, nize gertatzen da, 19 urtekin hasi nintzela, obispo hitz egin duzu eta Mikel Garziandia, Etxarriarra, duela hilabete bat pasatxo, Palentziako gotzain izendatu dutenak, du ginen Iratxeko monastegitik berak zuzendu zuen, Etxarriko abesbatzako zuzendaria zen, da Igor behira ni semine joan nola eta apestuko naiz 3 urtetan da zuk hartu beharko duzu. Mikel da, nik ez dakit, zatoz semina joa, nire gela, tan, 3 egunetara joan nintzen, 2 biderlau, 3 lau, kanakursa, kalderoia, bizpairu gauza, eta ostiral hortan ensaiatzera, 19 urtekin.
nik uste ere, belaunaldi hortan behar bada baginen ere, nolabait ardura bagenuela, edo zama bat, herrikoa, herrian abesbatzak pixu handia zuen, gero ere etxarri herri zaila politikoki, eta egoera zaila, eta hori zen, nolabait esateko, pentsakera eta pentsamoldeta izateko modu desberdinetako jendea elkartzen da biltzen zuen tokiatanik. Nik uste dut, sentituko nuela, oso konstientez fain nintzen, ardura bat. Eta hasi nintzen. Zer jakin gabe, bai, berak esan zian, pianoa ikasten ari zara, harmonia, kantoa orduan hasi nintzen ere, eta nik zuzen bidea ikasten ari nintzen, unibertsitatean bigarren urtean da. Nik sekula enuen nire helburu ez zela ipini musika. Musika zan, astebururo, mendigo izalia bezala, mendira joaten dana, edo txirrindunan ibiltzen dana, edo aizkonan ibiltzen dana. Niretzako zen zerbait naturala, baina ogibidea izango zenik sekula, enuen pentsatu. Sekula. Eta hori etorri izan, nahi gabe nola baita esateko. Baina begira, zuzenbidea Bilbon egin behar nuen, da Mari esan, baina Bilbora joaten manaiz, Iruñan egin zen dut? Bai, baina arrantu ninduten da nikan egin behar nuen. Eta ama izan, Bilbora joaten manaiz, piano ezingo du, Eta Iruñan gelitzen manaiz, nonbaitan bilatuko dut, eta konserbatorioan jarraitu, eta begira, horregatik Iruñan geratu nintzen, da, gero kantuan hasi, eta abesbatza etorri izan, da, abesbatza zuzentzea aste horrek buelta eman zion. Hori izan ez, unibertsitatean 3. 4. urtean da, nuen motivaziorik, zuzen bidean. Eta musikak, balantzan pixu gehiago hartu zuen, eta zuzen bideak gutxiago. Alere bukatu egin nuen, baina gero etxean esan, nik begira, nik uste musikarengan horre apustu bat egin behar dudala, etxean esan nuen, da benga, 2 urtetan solfeo irakasle, gero kantu irakasle, eta 28 urte nituelarik, alaba bat, ezkondua eta alaba bat, eta Txarriko musika eskolan kantu irakasle bezala nengolarik, esan nuen, orain ikastaroak egin nituen, bai hemen eta bai atzerrian, asteburuko ikastaroak, astebeteko ikastaroak, baina esan nuen musikene orduan Euskal Herriko konservatorio berria zabaldu zuten, eta masteria esan nion, nik karrera atera nahi dut, baina orain zuzendaritzakoa eta 5 urte, eta formazioan bat egin orduan, hor egin nuen, manera matzan 9 urte zuzentzen, baina hor 5 urtez, ia egunero Donostira joan beharra, eta hori apostu handia egin nuen, eta gero, bizian bezala apostu batzuk ondo ateratzen dira, beste batzuk ez horren ondo. Hola, ikusita, pixkat txoka egiten du, ez, zuzenbidea estudiatzen, eta, azkenen oso zaila da musika aukera egin eta horti bizitzeko. Oso zaila, etxarrin gu bizitu dugu musika nik aitxona gandik. Ni berarekin ikasi nuen abesten. Ni beti esaten dut, hizketan dakidan momentutik abestu egiten dudala. Hori beti esaten dut, baina ni 2 urtetan abestu egiten nuen. Aitxonak Iparragirren kantak, eta ura eta abeste, eta Gernikako arbola, eta gero Elizan. Elizan, kantuan, ikastolan, beti kantuan, tabernetan, beti kantuan. Hori izan zerbait gurea. 6 urtekin Patxiko Urrestarazurekin hasi nintzen solfeo ikasten, eta pianoa joatzen zuen. Barkatu, hori izan Urretxuko bandako zuzendaria? Hori da, eta Etxarriko organista, eta Etxarriko urteberri doinua, 1930 urtea ezkero, hemen abesten den doinua urteberriko Urgoiena, Urbarrana berea da. Bazen, melodia zahar bat, 19 edo 18 mendekoa, orain berreskuratu duguna azkeneko urtean, baina hori Patxikok eta gero Sánchez, Andres Sánchez txistule, harrekin txistuare hasi nintzen 6 urtekin. Orduan, txistua, kantua, dantzan ere ibilia, eta musika, dantza, ohiturak, gerritoak, hori zen gure egunerokotasuna, naturaltasunez bizitzen genuen, horregatik nik sekula nuen egin profesionalizateko planteamendu bat, sekula. Dena izan zen, Etxarriko abes bat zen, hori, abeslari nintzelarik, Mikel Egori esan da, ardura hori senditu nuen beste bat etorri hartio.
eta beste hori etzen etorri. Eta nahi hor, zerbaiteke hor, zerbait piztu zen nire barruan. Azkenen baita da izakera, 19 urtekin olako ardura bat hartzeko pausoa emantzen duen, baina hori konpromesu pauso bat. Bai, nire ustez izan zen abesbatzarekiko eta herriarekiko konpromesu bat. Ez nirekiko edo ni zuzendari izan nahi dut. Gutxiago ere. Abeslaria behar bada izango nintzen kantuan nahiago nuenik garai hartan abestea, zuzentzea, hauen amatea, hola zuk egiten duzula eta jendeak jarraitzen zaitula eta hori zer da, ez da pentsatu ere. Baina horrela etorri zen. Oso ondo. Galderatxo bat igor, ez dakigun nontzako. Ze diferentzi dago abesbatza edo orfeoi baten arten? Bueno, orfeoien mugimendua Frantzin hasten da. 19. mendearen 3., 4. Hamarkadan. Orfeoaren mitoa. Orfeoaren mitoa, orain mito horri buruz ez dute enaiz arituko, baina izen Orfeoren mitotik musikaria zena, eta estigialakua zeharkatu zuena, Euriditxe salbatzearren da bera musikaria zena, hortik heldu da. Greziako mito horretatik. Orduan, garai hartan orfeoiak sortu ziren elizatik kanpoko abesbatza bezala. Zeintzuk musika, nola betxezteko porfanoa, elizeko musika jorratzen, etzana jorratzen zutena. Gero ere, orfeoiek azkenean elizekoa etzena eta zena ere jorratu izan dute, baina gainera hori helburua zen beste musika batekin, eta gero musikari profesionalak ez zirenak, bezik eta herritar xumeak eta musikan jantziak ez zirenak, musikara egin dezaten, kulturatu zitezen, ez? Eta aixaldi bat izan zezaten, ez bakarrik taberretara joan, hori oso farregarria da, Iruñeko Orfeoiaren 1875ko estatutuak, eta nola adierazten duten hori, gizonak ez daitezela tabernara joan, eta zerbait izan dezaten aixaldirako, eta bitartean kulturare jaso dezaten. Baina hori izan helburua? Guretako bat aixaldia, eta gero kultura bat izan eta herria kulturizatu. Orduan, mugimendu hori dator, Frantziatik gero Alemanian edatzen da, Suedian baita ere, horregatik Suedian mugimendu koral oso garrantzitsua dago, eta gurera dator Gipuzkoatik eta Kataluniatik. Katalunian sortzen dira Anselm Clavé jaunak, Kors de Clavé, edo deitzen direnak gizonezko koruak, eta horiek sortzen dira Bartzelona, Badalona, eta hango industriaren inguruan. Beti helburu horrekin, eta hemen sortzen dira Euskal Herrian, lehena Iruñeko Orfeoia, Bilboko orain Soziedad Koral izena duena, Donostiko Orfeoia, baina Eibargoa, Tolosakoa, eta Orfeoi pila bat, gizonezko abesbatzak. Baina abesbatza dira, gertatzen da, garai hortan Orfeoi edo Orfeon itzena hartzen dutenak. Oso abesbatza jendetsua ziren garai hartan. Eta orain geratzen diren Orfeoiak, geratzen garen gutxi horiek, asko desagertu ziren, gero beste abesbatza batzuk agertu ziren, batez ere hemen gerra ondoren agertu ziren asko, mugimenduak halako berpizkunde bat izan zuen 50-60 garren, eta bat bereziki 60 garren hamarkadan, jadanik galdu zuten izen hori, edo agertu zirenak ez zioten modan ez zegoen Orfeon izena jartzea, ez? Orduan, hortik dator. Eta Orfeoiak, zer dira, koru handiak eta abesbatza txikiak? Ez. Gertatzen dena, jarraitu duten Orfeoi horiek koro sinfonikotan bilakatu ziren, emakumeak sartu ziren, errepertorioa aldatu gintzan, orduan Beethoven, Mozart da olako konpositoren musika interpretatzen hasi ziren orkestekin, eta jarraitu zuten izaten koru handiak. Baina Orfeoi hitzak ez du esan nahi koru bat handia izan daitekenik. Bakarrik izen
izen bat modan jarri zen, eta arrazoi honengatik, Orfeoren mitoarengatik. Hori da, orkesta sinfoniko eta orkesta filarmonikoa, zer da? Berlingo filarmonika eta Berlingo sinfonika daude. Biek 100 lagun edo izanen dira. Eta zein daba arrazoia? 19. mendean ere, elkarte filarmonikoak edo Sociedad Filarmonika. Deitzen ziren elkarteak sortu zirenak. Orduan, Sociedad edo elkarte filarmoniko hoien barruan sortzen ziren orkestak, ziren orkesta filarmonikoak. Baina berez, orkesta sinfoniko edo orkesta filarmoniko deitzeak ez du ezer esan nahi. Bakarrik da, garai batean jartzen ziren izenak eta izen horiek, 150 urte ondoren, berdina jarraitzen izaten dute, baina hor orkestatan bereiztasuna da orkesta sinfonikoa eta ganbera orkesta bat. Ganbera orkesta bat izan daiteke 35, 30 eta hortik bera. Eta orkesta sinfoniko bat, 45, 50etik gora. Hor dago. Hor dago bereiztasuna. Kopurun berezitasunik. Kopura eta gero izenak. Garai hartan 6 izen jartzen zaien abesbatza horiei. Igor, duela urte gutxi arte, abesbatza bat ikusten gendunen, gaina denak bere trajearekin eta serio demonio denagan, eta, antzeko gertatzen da baita, biolin joleak ere, bere pajaritakin, eta bete, oain ikusten duzu Aramalikian, eta jende arten horri biltzen da dantzan, ez? Eta abesbatzakin, hori, orain, erropa desberdinak, batzuk eta bestek, batzutan posizioak, txaloak, mugimentuak, igual zuzendaririk gabe ere, zuzendaria ere beraien arten, zenbat aldatu den pixkat estetika denbora gutxian, ez? Bai, nahiko aldatu da, baina bizia aldatu eta gizartea aldatu den heinean ere aldatu da abesbatzen mundua. Konparaziorako begira hor politikoak, ez? Lehen gizonezkoak jantzia, trajearekin, dena gorbatarekin, eta orain danetati dago, ez? Hor ere, nola esateko, lehen politiko parlamentu batean jazkera bat izan behar zuten, da hor, orain anitztasun bat dago eta askatasun bat. Abesbatzen munduan bilakara bat ere izan da. Orain jazkerak oso desberdina dira, batzuk orain beltzez edo serioantza edo elegantezuk esan duzun bezala agertzen jarraitzen dute, baina beste batzuk koloretsu, gero ere mugimendu gehiago dago, koreografiak, errepertorioaren arabera ere, adinaren arabera ere, errazago da gaztengan ikustea edo aurrengan mugimendua, koru heldu bataz bestekoa 50 edo 60 urtekoa baldin bada. Gehiagostako da. Bai, gehiagostako da, eta garai ez da berdin duela 20-30 urte jaiotako bat, edo duela 60 urtetako bat, ez? Beste, bizi modu bat eraman du, eta beste ohitura batzu dauzka. Baina nik hor uste dut, eragin asko duela, gaur egungo gizartean ikusteak, ikusmenak garrantzi asko duela. Esaten da, gizarte bisuala garela. Ni jendeari galdetuko banioke, zuzen nahiago duzu. Itxu geratu edo gogor geratu. Eta ni badakit, 90 esango lukeela gogor geratu. Nik esango nuke itxu. Netzako inkomunikazioa baita. Nik ezingo nuke bizi musikarik entzun gabe, abots bat entzun gabe, erreka baten soinua, txori batena. Baina horren bisuala gaude, horren ikustearen menpe gaude. Dependentzia hundi. Dependentzia dugu, gero mugikorrek ere karri dute, bizi moduak ez dugula lasai gure tokian 2 ordu edo ordu bat ezer egin gabe, bakarrik entzuten egoteko gaitasun hori galtzen ari gara. Zergatik bapatekotasuna azkar ibiltzen garela, beti begira, beti badugu zerbait, agerian dago. Taberna batean, bakoitza bere mugikorrarekin, edo etxean telebista ikusten, baina aldi berean. Orduan, horrek ere eskatzen du publikoak zerbait gehiago behar duela, ez bakarrik entzutera joatea. Nik adibidez ez dut behar. Nei askotan koru asko mugimenduak talka egiten didate, eta ez ditut gustoko. Nahiago dut gutxit, baina ondo egina. Baina, modan ere jarri da, moda badaude, gora bera daude,
joan etorria daude bizian, baina nire ustez batez ere hori heldu da gaur begiratzeak, ikusmenak, gizarte bisual honek, baita ere abesbatzen munduari eragiten dion, eragin horretan. Oso ondo, abesbatzari buruz, zuzendari bat, guk ikusten dugunen, normalen zuzendaria atzeko aldetik ikusten dugu. Bizkarra. Hori da, bai, eta koroa ikusten dugu, frente, eta ikusten dugu, zuzendariaren mugimendua, besoen mugimendua. Iruditzen zait, hor, ahozkoa ez den espresioa asko landu beharko dola zuzendari batek ez da. Noski, bai, hor, teknika bat dago, eskola desberdinak, baina teknika bat, edozein lanbidetan bezala, teknika bat. Ez? Orduan, kironimia ditzen dana. Horrek esan nahi du, gure mugimenduek, gure gestoak, badira kode batzuk, eta kode horien arabera, mugimendu batek esan nahi bat duela. Eta hori, ikasi behar da, ikasi behar du zuzendariak, eta baita ere abesbatzari irakatsi. Deno badakigu, nire gestua txikia balin bada, nire mugimendua horrelakaua da, normalean abesbatzak eluke indartsu, hauspoa eman da, abestu behar. Berriz nik besoak irekitzen baditut, eta mugimendua zabala balin bada, abesbatzak badaki, fuerte bat izan ditekela. Edo jarraipen bat, legatoa deitzen duguna, horrela. Honek jarraipen baduelako, logika badauka jarraipen bat. Berriz, estakato deitzen duguna, hau da, motza dena, loturik ez duenak, mugimendu hau egiten badugu, honek puntu baten jarraipena galtzen du. Ez dauke jarraipena, ordan logika bat dago. Hor dago, teknika, gero abiadura bat, konpas bat, guk ere hor irudikatzen dugu, iruko konpas bat, horrela badakite bat, bi, iru, bat, bi, iru. Hor dena teknika bat dago, baina bakarrik ez da gure besotako informazioa, gure gorputz osoaren informazioa, horpegia. Horrea iritsi nahi nun. Begitara. Ahoa. Askotan badira teknikoki, ni beti adibidean jartzen dut, Valeri Gergiev zuzendari errusiarrak, sarritan zuzendu gaitu, eta bere eskutako informazioa, gestoa, ez da bat ere erraza. Hola, asko, zuzentzen duta. Askotan nik ez dakizu nun dagoen bata eta bia, ez? Baina aurpegira begiratzen badiozu, sekulako informazioa dago hor. Horrela begiratzen du orduan, horrek balio du berezkoa baino gehiago. Bai? Beste batzu berriz, hemen osona dira eta hotzak aurpegi aldetik. Ez? Bi aldea jarri ditut, ez? Batzuk hemen osonak eta hotzak, eta beste batzuk hemen ez osonak, baina eta gero ere, entsegoa daude. Eta hor ere informazioa ematen digu abesbatzari. Nik uste dut guk gai izan behar dugula teknika batekin ahalik eta informazio gehiago ematea, gutxi hitz egin da, baina beti bada zerbait esan beharra duguna adierazteko zer nahi dugun edo zergaitik nahi dugun askotan. Edo hau lortu nahi dut, baina ikusi ezazue, hor bada lan bat, teknika bat, eta urteak daramatzana, eta abesbatzak ere, kode horiek ikasi behar du, ikasi behar ditu. Kuriosoa da, ez? Jendeak beti esaten, hola egiten duzu eta sartu egiten dira, ez? Haizeari kolpeak ematen dizkioz eta funtzionatzen du, beti ez du funtzionatzen, baina, hori azkenean edozein lanbide bezala da. Baina kuriosoa da, hori guk ahozko espresibidade hori adibidez ez dugu, galdu egiten dugu, baina hor informazio pilo bat egongo dela, zu garbi esan duzu, hori dena galduko zen pandemiaren garaian? Pandemiaren garaian, erabat. Zatik, mutilauta egongo zineten? Gu, adidez, orfioakin bageunden Navarrarenako areto batean, harrek izango zituen 30 metro zabal, hola luze nik izango nituen 15 metro, eta bakoitza bata bestetik 2 metrotara. Zabalera eta metro eta erdi, eta gaina errombo bala bezala jarrita, ez? Eta denok musukoarekin, nekez entzuten nituen batzutan
atzeko hilarakoak, eta gero espresiorik zegoen. Orduan urte eta erdi oso gogorrak izan ziren. Hasi ginen entsegutan 2008ko ekainean, eta musukoa guk utzi genuen 2022ko bi urte maiatzean. Genuen musukorik gabeko lehenengo entsegua. Gogorra, eta hor kalidade asko galdu genuen, guk orkestarekin abesten dugun, sarritan abesten dugun korua gera. Orkestak soinu kopuru handia dute, ez? Eta guk atera behar dugu, eta musikoak kendo egiten dizu. Orduan, sarritan behartu egiten genuen soinua, eta nik koruan somatu nuen atzera pausu bat zenbait abotsetan da zenbait jendetan, atez ere A bat abesterakoan beharturik, eta gero musikoak kendu eta A eta E pixka bat irekiak, zergaitik nahi gabean soinuari ateatzeko behartu egin dugulako, eta behartu eta zakartu pixka bat ere soinua, eta gostatu zaigu hori berreskuratzea. Gustatu zaigu. Eta zuk esan duzuna, espresibidaderik, zaila orduan behar bada, gehiago behar bada ez, gehiago hitz egin beharra dago. Hau lortu nahi du zergaitik, ez zaitu ez da ikusten. Eta askotan zuola zaude eta begiekin, edo seriotasuna, edo begia hola egitea edo hola egitea. Hau horrela edo begia pixka itxi, hemen, asko dago. Espainiak, matraile zurra, hemen irrifar bat, begiak irekitzea, begiak istea. Azkenen kalean bezala, ez? Pertsona batekin edo bestearekin begira da eta gestualizazioekin edo asko gehiago esaten da, ez? Ñabardura txikiak, fraseoa deitzen duguna, ez musika nola esaten dugun. Fraseo azkenean da, guk hizketan gaudenean bezala, esaldi bat nola esaten dugun. Ze esaldi horrek zen norabide duen, goraka edo beraka duen, galdera bate nora zoaz? Hemen, gutxi, asko, ze, pa, ez, imperatiboa, motza, la. Azkenean, musika hori ere bada, eta hori adierazi behar dugu. Eta hori adierazteko, batzutan aurpegiak gehiago laguntzen du, eskuek baino. Edo bintzan lagungarria da, oso garrantzitsua da. Dudikapen. Igor, esan duzu, lehen nahi duzea pixka bat baita orkesta eta ganbera eta komentatu dituzu, orkesta ere zuzendu dezuzu, eta Madrideko koroa, eta Radio Televisión Espainolako koroa, eta nola izaten da hori? Azkenen zu orfeoia daukezu, ez da esan dezagun, eta nola irikitzen di bideo horiek? Funtsean gauza berbera da. Azkenean profesional batekin edo orfeoia edo txarriko abes batza, bezalako koru amaterra, hau da profesionalak ez direnekin, gestoa berdina da, eta lan egiteko funtsezko pausua berdina dira. Zein da diferentzia? Bi dira. Profesional baten prestakuntza asko handiago dela, eta azkartasuna. Nik adibidez, Bachen Gabonetako oratorioa. Iruñeko orfeoiarekin 2 hilabete pasatxo ikasteko. Duela 10 urte egon nintzen Radio Televisión Espainolako abes batzarekin 5 egunetan ikasia. Orain banoa apirilean, hilabete bat barru, baita ere Radio Televisión Espainolako abes batzarekin, da prestatuko dut Die Fledermaus, xaguzarra, el murciélago, opereta, eta gero Beethovenen 9. sinfonia. 4 entsegutan, biak. Aurrera aterako dugu. Orfeoarekin berria balira, gustako litzake, 4-5 aldiz gehiago, baina funtsean berdina da. Hemen aldaketan non dago guregan, zuzendariok lan azkarrago egin behar dugula. Eta prestakuntza oso nahi izan behar dela. Azkenean koru amater batek ez dauka abiadura hori, eta berriz abiadura handia duen abes batza batean planifikazioa alde aurretik oso nahi izan behar du. Oso na eta ñabardura guztiekin. Orduan horrek eskatzen digu zuzendarioi azkar ibiltzea. Nik zorionez Radio Televisión Espainolakoa, Koro Nazionala, Madrileko baitare komunitateko abes batza zuzendu ditut, orkesta Malagakoa, Televisión Espainolako, Radio Televisión Espainolako orkesta ere, behin kantatxo batean, eta gero ganbara orkesta batzuk. Ez daukat
zuzendari sinfoniko bezala esperientzerik. Alegia, pues, Beethovenen sinfonia bat, edo Mozarten sinfonia bat, horrelako kontzertuak ez ditut egin. Beti egin ditut, orkesta eta abesbatzak elkarturik, pues, Händelen Mesias, Malagan egin nuen. Orduan, esperientzia zoragarria, eta, karo, guretzat ere zuzendariontzat horrek behar du prestaketa berezi bat, eta motibagarria da, ez? Horrek eragiten dizu, hau duzu, bai, sekulako erronka handia, eta esate dizut, pues, ala izanen dut, hilabete bat barru, eta diferentzia hori da. Azkarrago joan behar dugula, eta gero, teknikoki, Orfioian edo beste korutan, zenbait gauza ia egunero esan behar dituzula, eta modu jakin batean, eta han esatea, aizue, hau, han ez dago esan beharrik, hau lortzeko, hau egin etzazue. Edo, mingaina kontuz, edo, kontuz, ireki gehiagoa, edo hori ez dago esan beharrik. Hori, noiztean, zergaitik, hau nahi dut, eta bedaile badakite, zer egin behar duten soinu hori lortzeko. Edo noizean behin, zuke zerbait abestu eta adibide bat jarri. Berriz, kono amateur batean hori eguneroko lana da. Baina, askotan esaten dut, Herbert von Karajan handiak, 35 urtez, edo izan zen, edo 40 urtez, Berlineko Filarmonika Orkestaren zuzendari. Tarek esaten zuen berena zela, 30 urtez egunero, funtsezko gauza berberak lan egitea eta errepikatzea. Eta, Karajanek hori egiten bazuen, guk ere egiten badugu, bani lasrai orduan. Igor, Espainiko Abesbatza Konfederazioak saritu zituen urrezko diapasoiarekin, ez da? Eta jakiunde, ez dakit nik oso garbi zer dan, jakiundek baita akademiko bezala izendatu zintuen. Pixka bat kontatuko diguzu? Lehenengoa sari bat da, ez? Lotxa ematen dit. Baina sari horrek, kanpotik ikusita bintzat, eukiko da bere garrantzia, zatik abesbatzak aukeratu baldin badu saritua. Abesbatzen federazioak, ez? Hori, gure arteko gauza da, eta beti pozgarria, ez? Baina, nik hori naturalki hartzen dut, eskerronez, baina horregatik hurrengo gunean lana aurrekoa bezain ondo egin beharra duzu, eta horrek ez dizu albideratzen erreztasunek laguntzen du. Hori, rekonozimentu bat, beti. Baina bizitza honetan duela 2 urte edo 3 urte egin duzunak badu balioa, baina azkargoaz. Esan nahi dut horrekin ondo dagoela eta eskertzekoa dela, baina naturalki hartzen dut. Gainera gutxi gera, gu mundu txikia gera. Hau ez da futbola. Bagera, baina ez daukagu guk nolabait esateko gure mundutik kanpo nik nahi nukeen garrantzia. Nik uste dut musika koralak oso garrantzitsua dela eta funtsezkoa dela gure gizartearen dako. Balore asko dituelako, ez bakarri musikalak, baizik eta baloreak abesbatza batean abesteak dauka elkarlana, auzolana, entzutea, pazientzia, epe ertainera, epe luzera, etxoin beharra etekin balortzeko. Eta gaur egun batekostasunean bizigeran eta hain presaka bizigeran gizarte honetarako nik uste dut antidoto bat garela eta uste dut balore bat garela, zinez esaten dut. Terapia. Terapia eta garrantzi izan behar genukela. Horregatik esaten dut, tamalez, jaso dut, sari bat, baina asko gera, mundu mailan milioika emakume eta gizon abeslari, baina gero nik uste dut gizarteak edo behintzat agintzen dutenek ez dutela balorean jartzen. Tamalez, hori esan nahi nuen. Ondo daudela, baina pena futbolari batek, sari bat jaso du, ez? Urrezko baloia, nik hori jaso dut eta inor ez da enteratu, eta berdin zait, baina nik ez dut nahi, nik sari bat jasotzen badut, jendeak enteratzea, baizik katean balorean jarri nahi dut nik egiten dudana, eta askok egiten duguna, eta horrek ze balio duen gure gizartearen dako. Hori da nik balioan jarri duena.
bigarrena galeto idazte Jakiundena. Bueno, Jakiunde sortu zen duela 13 urte, hola gutxi gora bera, geixago izan daiteke. Hor bildu ziren Pedro Miguel Etxenike eta fisiko, matematikari buru ondo jantzitako buruak eta esan zuten, Euskal Herrian badugu Euskaltzaindia, Euskeran Akademia, baina gero falta dalako akademia bat non zientziak, arteak eta letrak uztartzen diren edo elkartzen diren. Orduan niri deitu ninduten akademiko gazte bezala, izendatu ninduten 2016an, eta gero gazte bezala jogurra bezala kadukatu nuen, iraungitze data izan nuen, eta 2019an, gaztetik pasan nintzen urgazle bezala. Euskaltzainean bezala, akademikoak numerodunak, numerarioak edo osoak deitzen direnak, eta gero urgazleak. Hemen baditugu, etxarren uste dut Jose Luis Erdozia, urgazlea dela, oker espanago. Bani, hor, akademia hortan urgazlea naiz. Eta orduan, hor, badago denetatik. Gehienak euskaldunak era, bai Euskal Elkarte Autonomokoak, Naparrak, iparraldekoren bat baita ere, eta ere badira euskaldunak ez diren kanpotarrak, madrildarrak ere badira, baina beti Euskal Herriarekin lotura bat dutenak. Eta dena, jende oso jantzia, esan zut Pedro Miguel Etxenike bat hor dago, eta horrekin, ni denetatik hartaburuena ni naiz dudik gabe, eta horra, Jon Maia dantzariare badago, eta horrari gera, nik musikari bezala eta kulturaren munduan nagoen honek, saiatzen ari gera hor baita ere, arteak eta letretako, eta dantza eta margogintza eta musika eta olako jendea sartzen, eta akademia bat honek zer egiten du, lan desberdinak dauzka. Alde batetik bai Eusko Jaurlaritza eta Nafar gobernuaren aholkulari bezala. Bai, zientzian, bai irakaskuntza sistemari buruzko, gure ideiak aurkezten ditugu, bertan baditugu unibertsitateko irakasle asko, eta batzuk errektoreak izandakoak, badago jakinduria bat eta esperientzia bat, Orduan, alde batetik aholkularitza, beste bada, jakinduria, ikastearen jakinmina sustatzea baita ere, gure gizartean, eta hor badira ekimen desberdinak, adibidez hor bada jakinmina izeneko ekimen bat, DBH 3 eta 4ko ikasleak urtean zehar, lagarren mailakoa direla, joan aldaitezke zenbait konferentzia entzutea, adibidez badugu beste ekimen bat hotsak, da musika eta beste arlo batzuk uztartzen dituenak, musika uztartu dugu arkitekturarekin, filosofiarekin, historiarekin, eta hor divulgazio batekin, Azkenean, baita ere balorean jarri zer dugun Euskal Herrian, Euskal Herrian, eta gero baita ere, Nafarroa, Euskal Elkarte Autonomoa, iparralden arteko loturak ere, lotura historikoa ditugunak, kulturalak eta ez bakarrik kulturalak, horiek ere, sendotu, eta hor nago ere, eta hor alde nenean gure alea jartzen. Oso gutxi saltzen dala gizarten iruditzen zait, hori kontatzen ari zean historia hori guzti, jakiunden pixka bat? Bai, zaila baita, da gehiago, esatea hori akademia bat, hori oso zarkitua bezala, naftalina usaia, eta hor zer danetatik gaude, eta esan zut, hor Jon Maia dantzaria dago, Kukai dantza taldeko sortzailea, eta izen asko jarriko nituzke hemen aurren da, eta gehiago sartuko dira. Eta nolabait, akademia honek izan nahi du Euskal Herriko, ukulu bat bezala, zirikatzaileak, zientziak, arteak eta balorea eman gaurko
gaurko gizarte honetan, eta gero uztartu denak. Oso kuriosoa da, niri galdera gehien egiten dizkidatenak fisikoak eta kimikoak dira. Fisikoak teologo hutsak dira, askotan, eta filosofo hutsak dira. Fisikoak, bai. Joda, nik esango nuke praktikotasun. Izketan zaude beraiekin, da zuk, gezurra dirudi, hor zenbat ikasten dudan, bakarrik entzutarekin. Horregatik esan du nik, diretatik hartaburuena ni naizela. Bai, isilik, nik asko hitz egiten dut, baina hor hitz gutxi egiten dut eta asko entzun. Bueno. Asko ikasi eta gero alde neinean eman korrizan ere, eta, esan dudana, gure hazia eman. Oso. Gaurko saioa bukatzeko, 1855 urten jaio zen Jose Mendiagek egindako hitz batzuk. Bera aldudengoa zen, hasi Nafarrokoa, gero 18 urtekin Ameriketa juntzan, Uruguayen hil zen 82 urtekin, baina berak bere euskal zaletasuna beti mantendu zen. Hitz hauek guregana kanta bezala iritsi die, eta doinu desberdinetan ezagutzen dugu. Mikel Laboak egin zuen doinu bat, baina nik joko duten doinua nahi asko gustatzen zaian doinu bat da, eta nik uste gehien ezagutzen dena dela. Doinu hau Izaskunei eskaini nahi nion, berarire gustatzen zitzaion kanta hau, eta seguro dagoen lekutik entzungo deiala. Bere hileta elizkizunean, bere abes batzak, ezki itsasoko abes batzak, kantatu zuen berak ala nahi izan da, kantuz. Hauxe da, abesbatzai buruz lehenengo saiok eman dona. Datorren asten jarraituko dugu gai berdinekin. Badakizu, ondo badatorkizu lagun, urrun arte, eta ondo izan bitarte.